Izakiak energian. Energia, gorputzin, esperientzia hau eukitzen. Bueno. Urte asko amazkiu hemen eta, lehenengo urtetan badirudi ez zela gehiegi idazten eta ahozkotasunez edo zabaltzen zela mezua, gaur egun idatziak azu dena. Ahozkotasunez ere jaso zenezake, bideo bidez bai, zein da kontua. Autore pila bat jozula regresioi buruz hitzaiten dutenak edo beste bizitza batzui buruz hitzaiten dutenak. Brian Weiss, Anne-Angeline Schutzenberger, eta bar. Sarian jozu, utziko ezkizu bian loturak utziko ezkizut. Ze gertatzen da, hori zabaltzen duten mezukin. Adibidez, badakazu El plan de tu alma edo El don de tu alma Robert Schwartzen liburuk. Meziu irakurtzia. Zuk mezizu irakurtzia eta horrei buruz jakitia. Ez duzaten hor jartzen duna hola da eta ez do beste erik, ez. Hoi erligio gitiut eta partio politikuk eta hola, ez. Ena zai hortaz, Nien nahi jerarkia militarretaz. Nina, hain esaten, liburu hortan halako gauza dio irakurri. Barrua muitzen baizu, saiatu, zeuza gehiago jakiten horrei buruz. Ez baizu muitzen, agian zuri ez da ez zure momentua, edo ez da hoi bertzuna. Bino, bilatu, edo bizitza jartzen baizu mai gainin irakurri. Robert Schwartzen, El plan de tu alma ipatut. El plan de tu alma azaltzen dira, gu izaki bezala bizitza honta haragitara sartu aurretikan, ze plan mota iten dugun, alegia, zeinekin elkartuko gan, zeinek hartuko gure atia papera, zeinek hartuko gure ama papera, guk ze paper jokatuko gun haien aurrin, eta haiekin, alegia, zure atia oso gorra bada, agian, liburu horreti joan arabera, eta horri irakurriko zuen arabera, kaso batzutan, zuk eskatu jozu, gogorra izateko, ez dut erabiliko hitzitxusilik, hortan saiatzen nahi, kristona botako nituzke, zure atia oso gogorra izan bada bizitza hontan, agian zuk eskatu zenion oso gogorra izateko zertako, batetikan beak ikasteko oso gogorra izatin ondoriuk, ze bea preste ontzen zure atia izateko, eta zuk ikasteko halako energia gogor horren aurrin nola reakzionatu, nola gainditu esperientzioi, nola garatu horrekin zu. Atia esan dut, ama, anaiak, arrebak, aizpak, launak, harima taldetan etortzen omenga, eta horren araberako esperientziak omen jugu. Hau, detailetxo bada, Gauza beha, aipatzen du, alako bortxaketa dela alako pasada gutzat hirugarren dimentsioen epaituko genituzken gauza pila bat, esperientzi hoitako batzuk, guk eskatu omen jugu, guk ikasteko. Guk ikasteko, maitasunei buruz, nola sentitzen gan, ze sentiarazten dugun, ze konturatu bazazte, pentsatzen dut, hau dena ikustekun, normalki biktiman paperin jartzen ga. Eta zukin baldin mazu alukeia, ze? Alukeia edo pitokeia, nahizun bezala san. Zu izan baza beste batei mina inozuna, zu izan baza atia edo ama hoi, zu izan baza anaia edo aizpa edo arreba hoi, ze? Edo lagun hoi? Igual etzen teraturein. Edo igual hoi. Eta horrekin ze? Liburu honek irakurtzen bazu, eta tiliniken baizu, eta lantzea animatzen bali maza, launduko lizuke ulertzen, eagian ez dola ikusten duguna bakarra.